saio berria. Saio Setean berria. saioa, aurreko kapitula bastante ondo joan zen, egia esan. Eta hasi baino lehen, gaur gonbidatua daukagula, eta aurkeztu baino lehen gure gaurko gonbidatua, nahi nuen egin pixkat, Erantzun pilo bat izan ditugu Instagramen, bai, baina inork ez du asmatu. ez du asmatu. Aritz Lili izan da lehenengo gotoa, baina ez Eta bakarra. dugu. Ez, nahi nuen egin komentarioa, ze mundu guztiak esaten du Aitor daukazula bronkanoren itxura. Esan diate. Bai, eta behin baino Orain gehiago beta horreko entzun kina dugu. ez. Bai, baino aste honeri egiten pixkat referentzia. Off. He is going to do it. Makurtu. Txantxa. Ai. Peio reparatzen outfita ekarri dut. A ver. Jarri dezagun modan, joatearena. Eh, Ez que ez duro, bitu amak eman dit. Amari egin dio niri baino grazia gehiago indual. Oso horatzarena peio reparazetaz. Wow. Normalizatu dezagun ez joatea inoiz lekuetara, batez eltsulo termikarekin, porque, macho, darama kriston meroarekin, atera nahi zenetik. Vaya Eta gris. bueno, Vaya gris. eta gare ditu peio reparak bezala, opariak. Opa, Hau zegoen prestatuta, oza, berak berak prestatu du. Arrezuko txorizoa. Joder. Ni hau ez nekien ezer. Ez nekien ezer honetaz. Karri du, txorizoa. Peio dugu reparak Ikusten da. bezala, gazta, baina ja zita zegoen. Claro, Hombre, claro. etxetik zeuka, baina gitano. Eta peio reparazek ematen du ere bai liburu bat, eskualdearena, sarta gudarena bere kasuan, gure kasuan, haien guzti horren porta daukan, aia aldeko mugarri. Hala, eta honekin ja, hasi gaitezke festarekin. Qué tontería. Eskerrik asko. Sartu izan buruan esan duen, me va a vestir como puto peio reparat. Me va a vestir como puto. Bai. Bai, daude arrazki batzu bero jarriko ditut hiltzetan. Arratzen Hau dela gauza bera, asko, ezina batean horrela sentau. Así, serio. Hau ere badirudi bronkanoren maila, ez da? Dauka como gauza pilo bat. Oso, ondo. Hori, Ongi etorri, gonbidatu. Beti bezala, placer bat. Lehenengo aldia Aitor eta Biok gaudela bakarrik podcastean. Eta ez gara bakarrik ongo. Ez gara bakarrik egongo, baino egia da. Beti gaudela elkarrekin aste guztian zehar, eta podcasten ez da suertatu orain arte, elkarrekin egon garela. Baina, bueno, aprotxa dezagun. Urduri zaude? Ni nago pizkat urduri. Ni baita, baina gidoi faltagatik, gehien bat. Beti bezala, baina pizka gehiago. Bueno, gaur gonbiatu gurera, eta gurekin komentatzeko gauzetaz, eta bueno, hitz egiteko lasai. 2017an Urruzun Osaria irabazi zuen poesia idazlea. Gonbiatu dugu baita, nola esan, Euskal Herriko Mikel Aiestaran emakumea. Gazetari. Ekarri dugu gurekin egotera izea urkizo, ezake nahi duzunean, guapa. Cesarren arraro, amigo. Txalo. Nik amesta gauza batzu txisten artean, baina hartu zaizkin momentuan. Urruzun Osaria es guapa, Bai. Bitu zera argazkia. Hostia, Gero jarriko dugu, ez dudala. Ez dudala, foto, Durísima, bueno. Eta dago beste bat, nagoela zuaitz bat. Zuaiz bat besarkatzen, baina bueno. Hori denunciable. Zure hilearen epoka ezberdinak, etapa ezberdinak, Bai. Guapísimo. Zantzen intensoa. Bueno, zure burua ezagutzen, y tal. Bai. Ja, aspaldi ez genuela ekartzen gonbiatu bat. Azkenean nahi genuen norbait ekstriz. Perratu dezakegu, eta perlatzen dugu oso azkar gure artean, baina, Joder, perlatu. Osea, que WhatsAppito. WhatsAppito y... Aizea urkiz, etorri, pensé. Ya está. Segundo. Bueno, komentatzeko, hasieratik komentatzeko, nola gomendatu nahi dugun, eta berriro esan nahi dugun, jendea etorri dadila abenduaren 13an. Larun bat. Hori gara. Zuertan egon zara, ezta? Ez naiz egon. Ez. Bueno, ez dut ezetz. Bueno, saiatuko zara. Baina nire espiritua hemen egongo. Nire espiritua hemen egongo da. Bai, Zer dago beste larun bat honetan. Bai. Ez dakiz zehazki, baina daude como ekintza asko eta... Osa, bueno, jarriko dugu ere argazkiren bat edo... Pospoan. Baina, bueno, dago 11 atarritan hasten da dena, ongitorrik idaldi batekin, dantzan emanaldia egongo da, mural kolaboratiboa egingo da, solasaldia, bazkaria egongo da 3etan, 5etan poesia musikatua, 6 herritan dokumentala emituko da, eta kontzertuak gauean.
Nik uste dut O dagoela gauean arratsaldean. Aitor Bikendiren izena, edo Xabi Ramirez, edo bietako. Salva Ramirez dago hemen. Zurekin Poesia egon zela musikatua. aurreko ostiralean, ez da, egin zenuen hitzaldi bat. Bai. Ondo joan zen? Bai. Bai, oso ondo. Osea, jende gazte asko, baina ez dakit, Chorizo. dut jende asko esela konturatu, bueno, esela enteratu hitzaldia zegoen. Baina kartela ze guapo zegoen. Ja. Ja, egin zuen Xabik esan nion, agertu zen egin klakeko Instagramean, eta izan zen puntazo. Ze berez, nik badakit dagoela saiatzen. Geroz eta gauza gehiago egiten diseinu grafiko munduan, eta behintzat, lehenengo lan netako bat ikusten duguna berarenak, aukitare bai Bai. pizkarre bola, eta ikustea, ez dakit dauka identitate hori, no? Tamen, ez da mola, tío. Muy Ya, Bai, noski. ya. Bai. ¿Cómo le quiero yo? Este chavalito. Bai, es más majo. Eta hori. Hori, Duranoko azoka izan da. Bai. Gaur amaitzen da, gaur da Gozala. azkenengo eguna. Bai. Baina larun batean, zeiretan edo eta insoportable. Eta, Gure egon egon. nintzen ordu Gure egon erdi, ginen. izerdika, eta joan nintzen. Osea, ez nuen, ez da buelta oso eman. Osea, nuen, Ez, eh? nire koña, osea, erosiko ditut gauzak beste momentu batean. Ni agobiatu nintzen baita. Ni ez. Osa, ez hainbeste Durango basoka, baizik eta gerora. Este cabrón. Gero egon zineten Durangon? Bai. Poteatzen? Hasta que aguante yo, eta Aitorrek jarri zuen. Bederatzi eta arte edo apiratu zineten. Bai, No. ez, hori ni. Zergatik. Hori ni. Hori Eta ni. gero beste batzuk Ah, geratu ginen farra. Nire beratzietan, baina bakarrik kotzez. Pues bueno, Zu? guk ere kotxe ganeukan. Bale. Bai. Oso Beste batzuk guapo, geratu ginen farran, baina bueno. Eta hori komentatu dezakegu zer erosi dugun. Ze ekarri ditugu hemen, daukagu hemen honek ekarri zuen, erosi zuen eskabideanen eskenengo diska. Beti antzetza. Guapísimo. Zuk Esan esan nuen ez azaldu zuen nola, moida da. bai, esan nuen ez zitzaidan inbeste gustatu horreko kapituluan, eta esan nuen, Esan bueno, zenuen. baina eskabidean da, erosi behar dut. Gure tipografia du, Eh? Gure tipografia. Hau da. Gure tipografia du. Beti. Tipografia Dago más bakarrik usada en la bat. historia. Za guapísimo. Erosi kamiseta baita, azkenean. Bale, nik uste sudadera. Aitzolek dauka, puede ser. Bai, izan daiteke. Guapa. Bai. Bai. Baina eske zegoen ja. Esan ziaten, hartu QR eta iritsiko zezu etxera. Que pereza, tío. Kamiseta hori, lasta. Eta gero erosi dut, uste dut, aspaldidanik erosi ban gauza guaponetariko bat. Eta ni oso Oso komikizalea guapoa. naiz. Oso komikizalea naiz, eta ikastolako komikak du, goratzen zara? Ikastolako komikietaz mitiko Xabiroi. Que te traían... Xabiraldizkeria ez? Zu bai, ez da, Ni bai, ni goratzen dut. zela hilabetero edo 2 hilabetean behin ikastolako elkartez euskara komiki batzuk. Tio, eske nik uste dut, nik nintzen horrelako gauzetan fijatzen. Vale. Tú serás más como detallista, ¿sabes? Así friki. Cállate, Yo iba puta así. boca, igual. Ez. Zu goratzen zara? Ez, ikastola, baina igual ikusi Publikoan ikasi dut. komik hauek. Pero, aquí, la peña... Argitzu. Zuek, zuen monigotea zein zen? Argitzu, gure alaitzu. Alaitzu, Sin más, como dato. Alaitzu, no lo visualizo. Jarri Zu gero daukazu argazki argazki bat. bat, gero. Ez dut topatu. Ekarriko dut urrengo egunean. Baina Ze badakizuten berezia da, bakarrik Laudioko institutoko movida bat edo Ez da orokorrean? institutuka, Latiorro ikastetxeko. Latiorroko, Bai. Bueno, ekarriko dut, ea goratzen dudan. Bueno, sin más, dela komiki bat. Ikastolen elkarteko komiki gila batena, egin duela Bilboko sukaldari batekin, que está guapísimo, zera, komiki bat, da de una movida rara, mafia batena eta, baina amaiera, beitu, Zabel Bazkenengo horriak. Daudela hemen... Reviewa, una movida rara. Hemendik. Errezeta liburu bat. Epa. Da, komik eta errezeta liburu, eta urten atera dute bigarna, eta da oso guapo, eta da, historia da, gentrifikazioaren kontra, na pizka fikzioa, baina da, que no gentrifiquen Bilbo. Y me parece guapísimo, A egia esan ver, hasi naiz barrukoa. irakurtzen, eta oso guapo dago, egia esan. Buen tocho, arestitxua, baina egia esan oso gomendatua. Tapa gogorra, Tapa gogorra, ez da pa tener... Buen gramaje, eh? Kalite. Kalite. Eta hori, zuk aitor zer erosi duzu? Eta nik erosi nuen, nire performative mailaren liburu bat, dolu egunerokoa, oza, Delroran Bartes, ezagutzen zuen naia. Bale. Bale. Oza, berez, hau, tipoak bere ama hil zenean, egon zen idazten eguneroko bat, nola pasatzen duen dolua eta movida hori guztia. Eta egon superfilosofikoa eta sakona, baina dira bakarrik, egun bakoitzan, bere refleksioak. Hostia, qué bueno.
Zuk ezagutzen duzu termina, el de performance Arroioa mail? da hau. Bai, Osea, Bai, sin ez más. da. Aitor badela pizka performance mail. En plan ondo, Esan diate. ez, Ez. ez. Ze zuk Osea, uste duzu dela aratagoa. No? Osea, esan- Izan behar da, osea, bai, Osea, osea, izan behar, objetiboa da ligatzea. Performative maila egiten Bai. duen guztia da ligatzeko. Inoz dut ligatzeko egiten. horrela. Ah, ya está. Bai, Otra como que cosa. ez dut, ¿sabes? Izan basara más matzi, Ah, vale, vale, vale. saltzeko horretan. Más machi. Sí, más matzirulillo, bai, Vale, vale. pero que vas de Bai, performance. bai, bai, Ja. bai, performando. Bai. Ondo. Ba, oso Osea, que guapo. ondo, zu esara, Aitor. Ez eskerrik asko. Zuk zer erosiko zenuen Durango gazokan? Nik bakarrik Zeneukan zerbait liburu begiratuta? bat. Vale. Liburu bat erosi nuen. Bai. Josu Urrutiko etxearen liburu. Anda, sorpresa. Gaina, Ez nire zitzaidan bat abiok, beñatzen. bai, nire bat abiok joan gien biok, egun berdinan, Durango azokara, eta bakarrik, erosi genuen gauza bakarrik izan zen, liburu hori. Es que Pero bueno, ya está, había que... habrá que firmar. Ojalá. Eta, ojalá. Eta hori, eta beste zerbait zenukan begiratuta, hola, Ez. diskoren bat, no. Ez, baina zegoen mertzan oso guapoa. Bai, no? Osea, Bai, gehiago- bazegoen, bai. Bai, tio Merina Grisen, eta... Ez, no. Ez zen azken. Ja, Bufandak. Bai. bai. Ez que oso guapo dago. Eh, Eta talda, ez baldin modu zuen entzun, guapísimo. Bai, bai, bai. Gure laguna Ibone, nahi zuen SSS-en kamiseta dena horia Bai, eta eta berdea, Bai, bai. Hau rollo horrela, Brasil, eta ez zeukaten berain zuen taia, osea, joan zen behin, ez zegoen abeslaria, zegoen beste tipo bat ez zela bandakoa, eta esan zuen, jo, ez dakit, hemen ez dago, ez dakit taia esango duten, edo ez, eta gero, bueltatu zen, como beste bi alditan edo, eta tipoak, ja, esan zion, ba, ez daukagu, bueltatu gero, galdetu berriz eta esango dizugu berriro, en plan, ez da. Osea, como rollo nean, baina esan zion, en plan de, bai, igual, 5 minutu barru, badaukagu. Ja. Eta nire lagun, en plan, Ibone, en plan, jo, ja, Baina ni agobiatu nintzen Internet. baita, Jurau. Ja. Jurau, egon nintzela momentu Bai, baten, nengola konfirmo, hor kalea, entezaten hor. Gainera, tio, Zenbat, jende, tío, asko. da osat, que me pone como muy nerviosa, da, en plan, joan nintzen, ikusi nuen Anari, Bai. claro, tío, eta es famosa, ¿sabes? Eta orduan dago hor, eta ni en plan, venga, nahi dut berarekin hitz egin, baina zer esaten diot, parezko una puta friki. Orduan jartzen naiz urduri, Bai. berak igertzen du, Bai. me agobio, gainera hor, jende askoren artean, ez dakiz zer, gero agertzen da hor norbait, en plan de, erdian sartu naia, no sé qué, zu hor, con la famosa delante, en plan Anari, edo Izaro, nerviosa, tal. Anari eta Izaro, Bai, biak zeuden hor. niri Eta ni gertatu en plan de, zitzaidan, uf, duela pare bat urte, ez, edo igual gehiago, ez igual zen, 8an edo 19an edo lango zer, goratzen duzu gau harta, bota genuela farra bat eta espektakular, Plateruenan. plateruenan, Bai. eta hori, ba, sartu ginen, eta, esan zen, sartu eta topatzen naiz, Gorka Urbizurekin eta Xabi Solanorekin, eta nik esan egia. nuen, buah, mis dos ídolos, espektakular, eskatuko diet argazki bat, zegoen como hirugarren tipo bat ez nuela ezagutzen. Eta eskatu nire, atera diguzu argazki bat, eta esan zidaten baiet, tal, azorik gabe, eta tipoak grabatu zuen segundo bateko bideo bat, No. flashik gabe ez ezer, hostia. ezer ikusten, eta gero pentsatu nuen, eta pizkat karmaz egon dira bi tipo hauek, egun osoa daramate ez dakizen bat egun hemen, diskoa sinatzen, argazkiak ateratzen, eta gauean, farra ateratzen dira, daude ya como relajaos, noa ni eta, beste argazki bat, mesedez. Ja. Bueno, orduan pizkat karma, baina, bueno, Kena. txabero tomo más risa. Gauza, egin behar den gauza. Bai, a ber, eta beraiek horradoaz, lan horretara, sabes? Bueno, baina gauean, ja, Claro. Eguna, da pasarela. Qué horror, Durango ¿no? gazoka da pasarela txobat. Bai, pero bueno. Ja, Está guai. No sé, ez dakit. ja. Gentrifikatu egi, baina kultura da. Está bien. Bai, da como una mezcla Ahí de está. cringe y guay. Bai, hori da. Bai, zegoen pilo bat jende ETS-ko kolan. Ja, baina. ja. Pero sobrao, ETS-goan, Eta Guneren, zetak, supongo. zetak, gu ez ginen egon larun bat, larun baten ezen egon bera, pero. Ez genuen zegoen. ikusi. Baina uste dut jendea zegoela, Bai, igual bai. Como kanpoan, ez dakit. Bueno, ikusi genituen talde ezagun batetakoak, baina, bueno, hori. Zegoen beti kola urteroko moduan eskina berean, Toti Martínez de Lecea. Ai, Beti que dago bona, genuela. serio. Eskina berdea, beti dago eskina berdinan, eta beti dauka como kola asko, eta Ja, hor- Zara esan genuela, Aitor eta biok egon elkarrekin momentu horretan, eta zenion. Nik uste dut, ez dela mugitzen hemendik, hartze dutela 40 Egia da. minutuko karpa hemen, eta gero eskutatzen dute, y está escribiendo. Ez, orain nur, ba, nur, non, tío. ez da landakotik ateratzen, La puta doti,
Guapísimo, eta hori, Durango kasoka, pues, eventito da. A ber, evento. Ai, guapo dago. Bai. Nire, urtero egiten desatu tomakio guaik ilusión, gero zoaz, te estresas, eta etzera. Bai, depende Batzutan ordua. barra, Claro, batzutan barra. depende. Aitor, zer benditzi zinen etxera. Ez horrengo eguneko Baina, kontzertuetara... amabitan edo ez. eske nola izan zen hori, sarreak lortzearena. Ez dakit, ni izan zieten zen imposible. Bai, horregatik. Baina, normalean ez daude sarrerak, osea, zu jartzen zara kolan, eta Hori bai, aurreko urtean bai. Bai, baina aurten ez Aforoa, dakit noiz bai. izan dituzten. Bai, saldu dituzte, baina Bai, ziren lehenago. momentuan ez bertan. nekien. Eta bazegoen jendea autobusarekin sarrerak zituztela. Osea, autobusa 5 euro, sarrera 5 euro, orduan ordaintzen zuten 10, eta bazituzten ja sarrerak. Orduan, claro. Eta lodiotik izin atera... Datorren urtean, ondo legoke. Autobusito. Claro. Sarrerekin ja. Claro. Friturua moduan, rollo oporretan zoaz eta dago como Aiton Amona talde Inserso. super handi bat, el Inserso, denak enpak batera. Claro. Ematu dute eskutik, en plan, bazkalduko dugu hemen, gero ikusiko dugu Eliza hau, ikusiko dugu museo hau, eta etxera, loditera, 7etan. Bai. Buen plan. Galetu behar digu Movida Mikel berdina, Aioni, baina zer Durangon, egituen. Eiko dola hitzaurre bat, Mikel Aione justo Durangon, aurketu nuen aurreko egunean, desan zian, no sé qué. Edo gonbiatu dugu Mikel Aion, ez? Mira, pagaza eta Mikel Aion, fanenak, gure programaren fanenak, baina ez ditugunak inoiz gonbidatuko. Epro txiste ez, baina bai, etorriko da, segura. Zondo, nik ekarri ditut bideo batzuk aizearentzako. Aizeak eta biok egin izan dugun batetan, parlatzen hasi garenean, rollo legandazarren gaudela, arratsalde bat, no sé qué, tal. Eta bitako momentu batzutan, aizea, le pira la pinza, hartzen da hitz egiten, gai batzu eta filosofando a tope, eta azten da esaten, es que euskal kultura, que zate serie egiak, no sé qué, egin behar duzuena da, más rungo zen txandal, eta jakitun gutxiago. Bai. Eta beti mulatu izan dit zure ideia honek. Orduan ekarri ditu bideo batzuk, nik uste dut derela, gaur egun zeran ikusten ari garen aldatzen ari dela gizartea pizka eta normalizatzea. Euskal kultura eta frikismoa eta izatea rol guztiak. Ez bakarrik, pues, jo que se. Bakarrik intelektual kultureta. Osea, ya ez bakarrik ikamunarri. ¿Quién orden? Tío, ikamunarri den lehen bildu zetia. Que yo no me sé los nombres. Bai, tío, Barkatu, badakizu Kike. Edo joan esaten eta erakutsiko dio nigazio bat. Benetan. Ez esan, como izenak, porque behar ditut argazkiak. Bai. Bueno, lehenengo bideo ekarri dizudana da, hau, ez dakit ikusi duzun. Vale. Klasiko, bai. Bai. Ez dakit ikusi duzun, jarriko dut Arrano Beltzarena, lehenengo. Arrano Beltza, ez da horrela bere, da zeteroa dena. Apa, kaixo. Behitxu, zelako eguna daukagun hemen. Eguna, hau bai da, suertie. Behitxu. Aiba, behitxu. Ufa. Eta hemen beste bat, txiki bat, eta handi bat. Behitxu. Uhu. Gero ere, ekarri dut, pizkat, lotzen internet mundu hau eta baserri mundua, zuk biak igual lotu itzazkezula momentu batzutan edo bestean. ¿Qué vas a sacar? No, lase. Ekarri dut hau. Actualización de la situación de las cuadras a día 28 de noviembre de 2025. En esta cuadra tenemos a 6 terneros destetados, en esta a 8 novillas que rondan el año y medio, 2 años, que inseminaremos a partir de marzo más o menos. Y esta novilla que en su día abortó y estamos engordándola para ya en diciembre. Situación que cambiará en unos días porque empezaremos a traer ya a los animales que están pasando frío en las campas. Guapísimo vídeo, Hostia, pues gainera. nik jarraitzen dut tipa bat dela agricultora, que mola muchísimo en plan de bere egunerokotasuna, eta es que Zeran ditzen da. agroguri, holako zerbait. No sé. Orain ere ikusi dut interneten jende asko egitze egin duela Kanal Extremaduran agertzen dela como tipo bat, bere baserrian, jo que se, ahuntzekin eta holan, pues esaten, pues mira corderillo super polita, no sé qué majo ez dakiz zer, eta jenderi gustatu ez zaiola. Es que guai dago, porque Eta da hori da 18 urteko tipo bat, eta pues movida horiek egiten. es que nik uste dut hori orain, agian,
Osea, nik sentitzen dut jendea pizka bat nekatuta dagoela ikusteaz. Ai, me voy a Bali, ai, en plan de influencer con vidas super berdinak denak Madrilen bizitzen, ez dakit zer. Me voy a Miami. Osea, sí, me voy a Miami. Ez du ikutsiko. Zein? Inigo hartzak ez du ikutsiko. Mucho está. Ah, Jarri jartzen digu pitidito bat. agian, Voy a Miami, me saco una fotito, no sé qué. podéis invitarle. Guapísimo egongo zen. Hostia, Lehiatu nuen aurrekoa Mederi Ferreño izango zela guapoa. Gomiatzeko. ba bai. Da Laudioko artista bat, moda munduan lan egiten du gehien bat. De hecho, Goya Sarietara eraman zuen, zeran da, Miren Gaztainagak eraman zituen bere kontuak eta. Mola. Ba bai. Eta Eneko Serrano, dela beste figura bat, eta gero igotze dituen arrasia komentu nuen, ez dakit nahiarekin komentu nuen, bere garaian. Sin más, aquí, actualización de los quesos, baino gero tal, gaitxo, no sé qué, eta mai mola Ja, mogollon bere ja. figura. Ba bai. Bai, igual, zuk famatu moduan Instagramen ikusten duzuna, igual identifikagarria dela eta, no? Bai. Zuk esan duzuna, ez da, en plan, eske noa astero baskaltzera edo afaltzera leku pijo batera, eta behitu ze guapo, hau nengo platerra, egon platerra tal, edo porretara hori balira edo da. Nik hori ez dut egiten. Hombre, Eta eta agian, ikustea, zer como hurbilagoa eta ikasi dezakezula ere, ¿sabes? ere bai. Porque te está contando en plan de, pues este terneo no sé qué, tal. O sea, ¿no? Uste Bai. dut interesgarriagoa dela. Eta mola ikustea beste pertsona batzuk, osea, fokoa ematea, baino hurbilagoa den jendeari. No? Bai, hori, behitu, nik uste dut, eske, ni eskalaguna Almeriakoa da, eta sentitzen dut Almerian, eta daukatela como support local people, en plan, Bai. mundu guztiak, norbaitek azten badu podcast bat, marka bat, ez dakit zer, osea, mundu guztiak, sartzen dira atope horretan, eta en plan de, kriston apoyoa, eta jendea, joder, Almeriakoa zara, orduan egongo naiz zurekin, eta, de una, eta mundu guztia, kamiseta berdinak eramaten, tal, pues yo que sé, de marcas de ropa, no sé qué. Eta hemen ez dut hainbeste horrelakorik sentitzen da, nik uste dut oso garrantzitsua Ja. dela, Gotekin ematen da. Ja, tiene el mercado. No sé qué. Ez baina egia da. Bai. Es que lo de support your local artist, Bai, emarko genuke gehiago. Support Igual- your local quesero. igual musika munduan gertatzen da, Euskal Herrian. bai, Rollo, jendeak como jarretzen duela estena gehiago, eta eski ezagutzen ditute Euskal Herriko taldeak, eta entzute ditute Euskal Herriko taldeak, eta igual jarretzen da gehiago, eta batez ere gaur egun igual agertzen ari direla talde gehiago, eta ez bakarrik roka edo punka jotzen, beti egon dela Euskal Herrian, baina igual, hori, Merina Grisekin musika elektronika egiten, edo SSek ere egiten duela como zeozer ezberdina, bai. eta uste dut hori guapo dagoela, Hori baina jarraitzen du izaten pizka bat mainstreama. bai, claro, Baina, Aizak esaten duena da igual gehiago eskualdean, edo Claro, herri claro. txikietan, osea, hemen adibidez ez dakit. Osea, horren falta dugu, nire ustez. Bai. Bastante. Porque da como gehiago, buah, que friki edo tal, más juzgar, eta es como, buah, qué guapo, tío, en plan, a tope. Falta zaigu. Guk hasieran, nik hasieran neukan beldurra podcastarekin. Delako gauza bat ezberdina dena, baina nik matezia pixka korte, ez nekielako zela erantzungo zuen jendeak. Baina denbora pasa dela nago sentitzen beste harrotasun bat, honekiko zentu dalako. Eta, Madin Laudio zen. Bai, zer. Molo, que flipas. Hori Oso bai gogoa izan zen. zela kriston suporta. Bueno, es que horrekin ere zuek egiten ari zarete horren aldaketa modu bat Laudionez. Osea, nik sentitu nuen. Aldaketa ez dakit, baina ematea zerbait jendeari kontsumitzeko euskeraz, eta Pues eso. humoretik, ez beti zerotasuna. Nik uste dut hori horretaz hitz egin nahi zenuela baita, no? Osea, seriotasuna kentzea euskal kulturari Bai. eta... Bai, izatea como naturalagoak. Bueno, eski sentitzen dut bizitza jarri dela oso serio. Da nire azken aldiko reflexioa. Plan, dena, osea, eske bizigaren momentua pues serioa da. Bai. Geopolitikoki eta, osea, es una puta mierda. ruina, bai. Eh, Eta gizartea geroz eta eskumara godoa, eta Bai, jende eta- hurbila ikusten dugu gainera gauza horietara joaten, eta hurbiltzen, gu ere harritzen gaituena, no? Gaur komentatu dugu horretaz, ezagun baten inguruan. Eta, Ja. que Eta da tristea como que baino, ezker aldetik, no, ere, horri aurre egiteko jartzen gara oso serio.
Eta ezin ditu, osea, obviamente ez ditugu, osea, gai batzuei buruz serio hitz egin behar da, está claro. Bai. Baina, jazten zara como, tio, serio egoten, dena serio hartzen, eta nik behar dut más relax. En plan, Uste dut komentatu dudala noizbait hemen podcastean, gertatu zitzaidala ikusten jone batzuetan, oso pelikula ona da eta guapo dago, baina da serio, sakona. Ja euskal kulturan ez dago hau patxe beste edo ez dago kutxea subida Isabel. Ja. Behar dugu komedia eta zeo zer bai. pentsatu gabe ikusteko. Ja, Antxontegeriak eta Julen Pagazortunduak izan dutela komediaren. Eta gertatzen zait ikusten Durangoko azokan, liburu guztiak direla sakonak eta superreflexioak, guai, ondo agora ikustea eta arazo asko como ateratzea eta hoien inguruan ikustea, baina behar dugu ere bai liburu bat edo filmeren bat edo komikiren bat izatea ez izatea serio. Ja, Bai. encefalograma plano pixkat. ez Hori da. Bai, Eta eta, gaur egun euskal kulturan uste dut hori gertatzen dela, osea ez dagoela hori. Ja. bai, eta gure arteko elkarrizketetan, como dena izan behar da, edo behintzat nire inguruan. Oso politikoa da, eta oso serioa, eta oso zuzena, eta oso jodera, hau, bestean. Bai. Eltzen zarela momentu baten, esaten zula, tio, eski ezin naiz egon hain konstiente izaten denbora guztian. Bueno, bai, egon naiteke, baina nik ez dut nahi. Ja. Osea, no me apetece, tio. Nago momentu Ez baten, zaituelako, tio. bai, Bai. ya está. Eta basta ja, eta utzi behar dituzte. Igual Guaz, izango da oso ikustera la isla de las personala, tentaciones, bai. Hori da komentatu horretarako, dudalaren, pa salir. Baina, egitu nahi nuen, osea, basta ja, kuadrilletan 25 urte betetzen dituztenean, jende aste hitz egiten bakarrik, ze garesti dauden pisuak laudion, estoy hasta los cojones, elkarrizketa Ja. horretaz, osea, ez dut entzun nahi berriro, pisua pagatzearen elkarrizketa bat, baina beti berdina, tio, ke asko. Oi, agobio. Zaude fase horretan? Ez, kuadrilla Gure kuadrian bai. horretan. Uf, Ze asko ja gaude lan egiten edo darmagu demoraldi bat lan egiten eta pues igual gaude pentsatzen en plan, jo, igual erosi dezakete pisu bat edo jo que sé. Ze denok nahi dugu etxetik atera. Eta sentitzen Eso, garelako Pues, como ez super dakit. nagusi de, buah, eske ja lan egiten dut, eta ja zergatik ez duzue pentsatzen okupazioa? Banekin esan zuela. Jarri da mega komoda hori esateko. Chicos, eta okupazioarena, No, ez okupazioa edo, ez dakit, es que mi crisis existencial, edo lagunekin bizitzera joan. bai, ni planteatu Baserri diet, batera, pagas un alquiler y te lo pasas guay. ni planteatu diet No? ni planteatu diet lagunei, esan nion Araitzi esan nion, en plan, oie Araitz, que goaz bizitzera elkarrekin alokatzen dugu pisu bat eta tal. Eta esan, no, eske ni alokatzen baldin badut, eske hori dirua galtzea da, ni erosi nahi dut eta ez dakit zer. Osea, claro, denok nahi dugu etxetik atera, baina etxetik atera eta alokatzea gero pisu horretan etorkizun Buah, tio, urrunago hasi gara baten. berri hitz ez egiten pisu- hori. Ya está, corto. Bai, Ya está. bai. Egon gara hitz egiten, Halako txika dago berruan. de konbertsazio guztiak direla como super sakonak eta reflexioak, Hasi eta gara, hasi gara. esaten, Super tio. Eta sartu gara. Nasegarria gara, tio. Ya está, Gara gorrotatzen dugun no, pertsona atera hori. behar gara horretatik. En plan, es que ezin gara horretan sartu. No, que sea más de risas, en plan, ba, venga, lagunekin bizi, tal, no sé, Las tentaciones, Bai. ikusi, noiztean behin, lantzean behin, bai. entzutea reggaetoia, Entzutea reggaetoia Komentario behin. nuela, Bai. ekarri duzu talde bat, ezta? Edo artista bat, ekarri duzu Bai, komentatzeko. baina eski nahi nuen esan ere, armosu, mundu guztiak armosu Ai, entzutea, jode, bale? baietz. Armosu Zu los manejatzen mejores, les igual. amo. No, Musu txau, bat txau. hemendik, Lander, Ipiña nola ditzen da? Hostia, barkatu, astu zait. Ander. Es Lander Arroyo, Mhm. Iker Ipiña, no, Iker Iker. Ipiña es el del audio, Iker tío. Ipiña es el del audio. No me acuerdo. Lander. Pues Pakitipi eta Peru, te amo. Peruleru. Bai. Musika Ba, oso. entzun, armoso. Ondo dago. Bai, ezagutzen dut. Ez Token- dut asko token entzuten, ikasleak, baina... no? Token ikasle. Token ikaslea, básicamente. Ja, un poquito, bai. Bai. Bueno, eta orain bateriak, bueno, ez dakit hau esan ahal daiteken. Baina bateriaren bat interesa badauka, Bota. ez hori ja, bateria jotzen duen norbaitek interesa badauka eta gustatzen bazaio armosu taldea, que kontakten.
Toma. Toma ya, No, qué no. promo, Ez, baina guapo dago. Gustar musu me mola Bai. mucho. Eta bele. No tiene sentido. Es que no me ezagutzen. Nik ez dut ezagutzen. ¿Qué? Bajarri YouTubeen etor baino lehen, pero no tengo Osea, ni puta idea. Vale. Es que gauza da, nagoela beratan maite minduta eta da un pedazo de cabrón. Vale, oza, gero daude salseoak ere, gizon honekin. Baina es que me encanta. Es que bere, oza, da como, nire gertatzen zaidana da, musika entzuten dudanean, letrak ez ditudala entzuten. Oza, igual, badakizkit, baina ez dakit zeri buruz hitz egiten duten, Bai, sabes? behatzen. What? En el puto bai. Bai. Hori da. Eta orduan, tiponen letrak, pues dira sin más, en plan de enamorado, tal. Ay, qué guapa. O sea, Ai, que guapa, mi niñe. qué guapa, qué bien nos lo pasamos. Zanongoa da, tipo? Kolombiakoa, Barranquillakoa, eta, ba hori, orduan, baina da super guai. Osea, bere, bai, da como, izateko zoriontzu. Lo describiría así. Bai, ¿verdad? Muy de aukera, bat. Bai, Bai, venga, joder. mundu guztia belentzuten. Jarriko dugu Garazi esaio gustatzen. amaierako abestu bezala. No? Amaierako abestu bezala. Es que dakidanean gizon batek egin duela zerbait zarto beste emakume bati, es que no puedo. Bueno, a ver, es que zer egin Es dut que- zarto. Bueno, es que, bai. Bueno, no me mates. Beste Ez behin dakit sakon. zer egin duen, eta mundu Eza, izan da un mujeriego. gezur pila bat. Eta ez dakigu egia edo, bueno, me la pela. Baina huele desde aquí. Bai, Orduan, Huele a machi. ezin dut horrelako... Huele a machi. Bai. Hecho Carmen Machi. Ezin dut. egia da, hori arrazoi gozoa garazi. Baina, bueno, pues es que, Bueno, me pues ya encanta. está, es que mira, no podemos ser tan serios, ¿no? Más badial, menos vele. También, es también, edo Karol G ere. Más gata katana, menos Ezagutzen dut. vele. Bai. Ni de No coña. queremos serios. No queremos- o sea, yo en mi casa escuchando Gata Katana. No, que la amo, ¿sabes? Baina, ez da momentua, nire bizitzan ez da momentua. Gatakatan entzuteko. Batzutan, baina ez. Hori da. Gaude beste momentu batean. Bai. Momento, la casa de las... La La casa de los gemelos, esango nuke. Momento, ¡Buah, chaval! momento Hori bai de la turbia. La casa de los gemelos va de la turbia. La casa Hostia, de los hori da gemelos. denunciable. Ez naiz Es que da oso ondo enteratu. oso iluna da movida hori. Osa, dira los de Zona Gemelos, egin dutela como un gran hermano, o algo oso zer. Bai. Ez naiz ondo enteratu, No, baina nik bakarrik ikusi ditut bideoak, pero es Gogorra da. muy healthy. Aprobetxatzen da egoera, berriro seriotasunen sartu gara. Egia da, Baina egia da, es una puta mierda. Dia su normal batzuk. Eta ez dakit, baina orain jende famatua joango dela ikusi dut. Bai, en bigarren plan, temporaldia nik ere ikusi dut. Hasi da, hasi ja. da, En plan labrador, eso. en plan Baina zen ere... Kiko Hernández, Hori, el labrador este ez da... Hernández, da... Jesús Bai, bai. Mejía, Kiko Hernández. Fernández. en plan Lamarras y todo así. Bai, Kiko Hernández Baina- da el de Sálvame, ¿no? Ez egoen Coto Matamoros. Ah, bai. Vale, Kiko Hernández es el que no es Kiko Matamoros. Hori da, El otro. bestea. Buah, chaval. Vale, bai. Hori joan da. Ez dakit, bai, aurkezlea. Uste dut, Puto rollo. Buah, qué salvaje es esa que está aquí. El esperado reencuentro entre Coto Matamoros y Kiko Hernández. Bueno, baina egiten ari dira kriston dirutza. Eta aprobetxatzen ari dira egoera basuetan dauden pertsonekiko. Ya, muy fuerte. Ez dakit hori no se podrá denunciar. Pues igual bai. Eh? Baina ez dakiz zu zara, araue eta ez dakiena, Ja, lege eta eta ez zuk dakiena. sinatzen duzu kontratoa eta supongo, en plan... Eta supongo ez dutela ezer Ja, baina- ilegala egiten. Osa, da amorala. Txia. Anormala. Irakurri behar duzue Rita Segatoren Pedagogia de la Crueldad. Ya está la seria. Baina serioski edo humoretan. Barra, ¿sabes? Garazi dago hemen. Komentatu. Benetan, ze liburu horretan komentatzen da zelan gure gizarteak egiten dugun umorea edo normalizatzen ditugun biolentziak oso goreak. Eta ez dela normala hori. Nola deitzen da? Rita Segato. Pedagogia de la Crueldad, Rita Segatorena. Que Ezin Rita duzu Segato erosi... exhumano.
Uste dut, Exhumana? hori liburua bakarrik saltzen dela Amazonetik. Ah, bai? Va todo Bai, mal. ze Te berez, digo, Rita, tío. osea, berez ez, nik egiten ari naizen seminarioan pasatu didate PDF-a. Que Nahi rule. baduzu pasatuko dizut PDF-a. Buah, eta mosten balin badugu hemen kapitula eta sartzen da, beldarrein egiten digu elkarrizketa. Claro, Kostatu zaigu, Ja, baina komentatzen ere ginen orain. Osa, serioak gara, baina gero badaukagu ere bai, kapasitatea hitz egiteko txorradetaz. Ben daukat, apuntau. Urrengo onbiatu. Norge garriko zenuketen? Dago alako artistaren bat zuen inguruan, hasi... Iratxe beldar, Iratxe beldarren egon. Baina iratxe animatuko zen, uste duzu? Nik uste dut nire aizpak, osea, da solotzatia, Ja. esango nuke. Dago, bere artea dago, osea, como, bera da egoteko kamararen atzean, ez? Uste dute, baina, bueno, galdetu jozu. Bai. Pixelatzen dugu eta aldatzen dugu ahotsa, en plan, testigo protegido. Edo friturreko... Hostia. Idari, Alejandra ekarri da, rogo. Alejandra kukingo ditu Irune mila mardaraz. Joder, te digo. Habrá animatzen. Gente Habrá serioa Habrá nahi, ez dion Irune palo Mardaraz. euskaraz egitarena. Baina hori ere gu etxetan Bueno, duguna, bai, no, es que Irune mardaraz guidobro, ¿vale? Hemendik esan nahi du zerbait, izango beharko litzateke monologista. Son. Es una puta reina. Tío, mundu guztiak presionatzea Iruneni mesedez monologista izateko, eta ni bere managerra, tío. Pagaza segon bilatzen. Claro, pagazak egiten du. Beti batzu pagazaren movida, baina, claro, aiaraldean egiten direla, ez dakizuen, bakarrizketa probalekuak, daudela oso guapo, direla, aiaraldean, hilabetean behin, hemen goltzan, bakarrizketa lariak euskeraz, eta da probaleku bat. Osea, ze probatzeko txisteak, gero egiteko dena. Eta esan zuen, egingo zigorela ilusioa, behingo harren laudioko norbait animatzea. Osea, bakarrik animatzeko. Irune ez da animatuko. Ez da animatuko Jon, prestaria. badakizu, Guapísimo, zure txanda tío. da, zure txanda Eta da. bilduko luke jende gehiago honetara. Nik uste dagoela super guapo eta Hombre, saia da osea, bakarrizketak. bakarrizketak egitea. Ja. Oso ono. Eso, uste dut pagazak joan zela egin karrekarrekoak antolatu zutela como kurtso bat. Bai, kurso de ser gracioso. Qué guai, no? Beraekin hitz egingo dugu. Bai, irakasten dizute nola idazte, osea, nola idatzi behar dituzu monologoak. Eta hitz egiterak orduan nola noiz como gelditu usteko beraik farrin edo Eta ez badute txalokatzea. farrerik egiten. Pues improvisas eta aurrera, show must go on. Ja. Anda, ez daudela bakarrizketa lariak Euskal Herrian. Ez dutela Zure ezer egiten. aizpa, Izaro La Fonbellidak reina. ere, balioko luke horretarako, Bai, baina oso urduria da publikoaren aurrean. Baina, invitatu Izaro Fonbellida. Ja, baina ez gara, familiako kontuak azte ditugunean, urbilena izan zara zu, eta ez gara hasta lehenguzuak. Por mucho como la invente. Darmagu ja 40 minutu, luzatu gara. Bai, venga. Bai, baina pues bueno, ya está. ondo gara. Bai, Ez? Zemu zaizea, zemu zara. ondo. Baina hori, Baina, zuk esan duzunaren- ahora tengo miedo a que me cancelen. Sí, claro. Belen... Kike Amonari. Belena, Kike Manuarri. Igual txarragoa da Kike Manuarri zena Belerena baino, da zeit. Eta hori, esan dugunarena, orain, gonbidatuak egitarena eta gure inguruko jendea dela super interesgarria. Eta euskararena baldin bada limitea, lasa egoteko. Zuk badakizu zenbat errata egiten ditugun podcasteko. Hombre, Osea, da nik gurea itzein dutia normalizatzea. gehiago erderaz euskaraz baino. Hori ez da egia, baina movia da. Guazen normalizatzera, ez dugu lauki aukerarik egiteko euskeraz konturik, guazen normalizatzera ere bai, dakigula minimo bat, komentatzeko, eta egingo dugu leku seguru bat, horrelako leku tontoetan, non ez digaz garen izango superserioak, nahiz horrein zenditzen superserio, egiteko ere. Berriz ere. No? Bai, a ber, eske, aldeko realitatea gustatu ala ez da, osea, euskeraz ez dugula asko hitz egiten, eta daukagun euskera da oso euskainola, eta horrela da ere, modu naturalen horren Bai. ateratzen zaigula. Baina da betikoa, no? En plan, sentitzea zure euskera ez dela guztiz ona, ez arela konfidantza, bai. Bai, nik uste dut aiaraldeak euskaratu nahi baldin badu, pasatu behar dela prozesu horretatik, non euskainola egitarena ez dagoen gaizki ikusita, Claro. eta ez dugun eukingo lotxarik hitz egiteko gaizki. Denok ez gara euskaltegiko irakasleak. Eta euskaltegiko irakasleak garenok gaizki hitz egiten dugu euskara batzutan, osea que...
Toma. Sin comentarios. Aztu zaitu orain kapitulu guztia zer egon naizela horrela jantzita, que puta vergüenza. Amigo. Te queda sexy, ¿eh? Bai. No, mogollon. Lehen, Ez Gasteizeko... esan hori, ez esan Gasteizeko hori unera- jantziko dola ez, gehiago. Gasteizera unira joan nintzen behin horrela jantzita. Baina, karo, Gasteizen ez daukalako... Ez daukalako... Zintuen ez da. Claro, kopiazo, Claro. querido. Ez baino... Claro, baina, Gasteizen zen ez nukalako arropa garpirik ja Gasteizen, orden esan nuen. Pues, Ba, ni venga. batzutan noa, en plan motomami. Es que esto eres un poco motomami, Bai, me gusta. Zin izango da zure hilearen urrengo etapa, aizea? Zaude ja planteatzen? Nahiko nuke moztu. Bai. Bai, Baina sako? bai, pero... Me da miedo, orduan ez dakit. Baina zin dituzu gauza guztiak, dituzu munduko hilde mosketa Ja, guztiak. baina ja motzetik gero berriro luzera, es un proceso. Vale, vale. Oian guruztia. Ah, bai, Hitos. eta akramekin hitz egin alduzu ere, Oh, akram, claro. vale? Mundu guztiak, @akram. Akram, nola da? A ber, jarri akramen Instagrama, vale? Nor da? Ez dut ezagutzen nor da. Ba, akram da gure laguna, mozten duela hilea. Ah, vale. Eta, bai, laudiora orentela hilabete batzuk luzela. Eta, ba hori, ez joan mainstreamera, beti leku berdinetara ia mostera, porque badago jendea ere ia mosten duela, eta, ba, pues hori. Oportunidades, tío, beste Bai. jende bati, eta Imosten supermajoa da, eta... 8 euro edo 5 euro pagatu norbaiti. Akram_saspi. Akrem. Jarriko dugu. Ni mozten dut hilea en peluquería barbería Solaun. Sí que está guapísimo. No sé cuál es. Ritiren aurrean dagoena. Ritiren aurrean dago. Osea, rollo Pasterreko kale horretan, ilargien aurrean dagoen viejoentzako pelukeria hori. Aitu Hori da. horra. Hostia, qué buena. Eta ni deitzen dut tipo, en plan, tener hueco tal, eta gero agureak doa zara, eta pikatzen dira, es que claro, la gente llama por teléfono y yo no tengo sitio. Ah, doaz sin cita. Claro, zoaz Vale. tire hueco, ordu erdi gero, vale, pues hartu dut kafe bat, eta nator. Eta gongo zen Qué guapísimo buena. egitea pelukasen barruan podcast bat. Osea, urrengo aldia moztu behar duala hilea, moste hilea, eta kamairekin, porque le encanta el camareo. Hombre, Eta bera perlatzen. Lucas. Sin más. Eta hori, super ondo. Gustora gozara. Bai. Pues ya está. Bai. Bai, Jarriko dugu pele, orain amaitzeko, eta Lisa. No tiene sentido que con esto que sentí. ¿No? Agur. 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 Agur, Xavi. Pasatu da.